Atxaldeon denoi, ongi etorria gaurko osoko bilkurara. Hasi baino lehen, akats txiki bat dago aktan, gai zerrendan, eta ez dugu sartu adierazpen instituzionala, ekainaren 28koa. Orduan ondo iruditzen bazaizue, bozkatzen dugu sartzea por urgentzia puntua. Vale. Ez dakit zerbait esateko ni buruz, ados adete, bai, euken, bai horrea. Bai, horretaz gain, guk Palestinako ikurrarena xingolarekin esan genuen edo krespoiarekin, eta hemen bakarrikan ikurra jartzen du Palestinako ikurra udalbalkoian jartzeko proposamena edo bai, proposamenetan xingolarekin esan... Baina, barkatu, aktarekin ez gaude oraindik. Akta esan duzu? Ez. Esaten dut, gai zerrendan ez dagoela sartuta puntu bat, adierazpen instituzionala. Barkatu, baina aktan ez falta dala edo esan duzu, ez zean... Akta esan dut, bale, barkatu, gai zerrendan esan nahi nuen, bai, barkatu, gai zerrendan, barkatu. Orduan, ez dago puntu hori, orduan, arazorik ez da, orduan, zartzeko adierazpen instituzionala ekaina 28 aldeko bozkak, Agotez, eskerrik asko orduan, 9. puntuan hori egingo dugu, eta gero egiten dugu galderak eta eskariak. Etaren bai, pasatzen dugu lehendabizi puntura. Eta, bueno, ez dakit Herme, zu zerbait duzu aktekin? Herme, pese, akta ez, euken horrean, ez? Bai, lehen esaneten bezala apunte txiki bat, ez? Azkeneko horri aldean, bueno, azken aurrekoan, guk Palestinako ikurra balkoian jartzeko xingolarekin esan genuen. Eta hemen, bueno, Palestinako ikurra jartzea bakarrikan azaltzen da. Hori bakarrikan. Ados. Vale. Orduan ontzat ematen dugu eta hori jartzen dugu urrengorako. Vale, 2. puntuan dakago alkatetza eta zinegotzi ordezkarien ebazpen berri matea. Zaki zerbait duzue puntu honetan, bestela edozein momentutan, hauken, ez, hartzen ez da. Orduan, beti bezala edozein momentutan, argitzeko edozein gauza, pues, aldegu. 3. puntuan dakago tokiko gobernu batzark hartutako erabakien kontu ematea. Berdina. Ez dakit, Herme, zerbait ikusi zue, ez da, hortzen ez da, orduan, 4. puntura goaz, eta 4. puntuan daukagu udaltzangoaren barne araudia behin-behineko onarpena. Bueno, nik uste beharrezkoa zala ondo kudeatzeko municipalak eta bat, araudi propio baten edukitzea, eta orduan horren landu dugu araudutegi bat. Gaur egingo dugu aprobación inicial, eta orduan egongo da gero tarte bat proposamenak edo zen gauza aurkezteko, alegazioak aurkezteko. Ez dakit, landu dugu antolakuntzan, 4 bozkalde eta 3 estantziarekin, jorratu dago gaia, ala ere, edozen momentu, bueno, nebezu zerbait ezan puntu honen honi buruz, Herme, ez, aurre. Sí, arratsaldeon denoi. Bueno, nosotros vamos a votar a favor. Hacía falta un reglamento interno de la Policía Municipal y, de hecho, también recordar que está dentro del Plan de Gestión 2025 y bueno, votaremos a favor. Eskerrik asko, Herme. Euken Bilduren posizioa. Bai, bueno, hau ekainak 18an antolakuntza batzordean ekarri zitzaigun gaietako bat da. Guk bertan puntu batzuk aipatu genituen. Bere hortan gelditu ote den edo nola ez dakigun, abstenitu egingo gera momentuz. Eskerrik asko euken. Bai, kaixo, atzaldeon. Hemen bozkatzen duguna da, jende horrean jartzea eta behin-behineko onarpena, esan nahi dut, alegazioak eta aldaketak oraindikan epean gaude egiteko orduan. Puntu honetan bozkatzen dena da ez araudia bera, behin-behineko zirriborro hori.
Orduan denbora badago, jendaurrean egongo da beste ez dakit 20-30 egunez, eta alegazio horiek eta gehiago izateko ere denbora badago. Orduan. Guk aldeko bozka emango diogu honi, iruditzen zaigu beharrezkoa dela, lehen aipatu duzuen bezala, eta bueno, aurrera gaiarekin. Herme, nahi zu zerbait gaitu, Eukin nahi zu zerbait gaitu. Bai, lehenengo eta behin esan dudan bezala antolakuntza batzordean ekainak 18an azaldu zitzaigun gaztelera hutsean eman zitzaigun dokumentu bat, dokumentu hori irakurri ondoren aipamen batzuk egin genituen 5. puntuan, adibidez, eta bere hortan jarraitzen baldin badu esan dudan bezala, momentuz abstenitu ingoia egia da, euskerazko dokumentua gaur bidalia izan zaigula, baino horretaz gain uste dugu egin ditugun aipamenak aztertuko zirela esan ziren, nola ez dakigun aztertu diren, ez diren aztertu eta lehenengo orain onartu behar da, horregatikan abstenitu ingo gea. Gero aurrerago ez dugu aukerarik eukiko onartzeko edo ez onartzeko, orain da momentua, eta orain esan dudan bezala abstenitu ingo gea. Agurtzen ez zebe gaitzeko ez. Bueno, nik uste dargi dagoela, bai. Nik uste dut eran más temas de apreciación o de comprensión del texto, pero sí, lo que dices tú, a dos completamente, y habrá opción de analizarlo, verlo, y en el caso de que haya que corregirlo, y si no, mantenerlo como tal. Baina orain bozkatzen duguna dago. Orduan, idoi ez basa oso importa, pues, aurrea diktaminarekin. Osoko bilkurari honako erabaki hauek hartu ditzan proposatzen zaio. Lehenengoa Urnietako udaltzaingoaren erreglamenduari hasierako onarpena ematea. Bigarrena iragarkia Gipuzkoako aldizkari ofizialean argitaratu eta hurrengo lanegunetik hasita espedientea jendaurreko informazioaldian jartzea 30 lanegunez, interesdunek espedientea azter dezaten eta bidezkoak deritzoten erreklamazio eta iradokizunak aurkez ditzaten. Eta hirugarrena jendaurreko informazioaldia igar ondoren ez balitza aurkeztu erreklamaziorik edo harrik, behin betiko onartutzat joko da, aipatutako araudiaren aldaketa, erabaki berririk hartzeko beharrik gabe. Aldeko bozka. Kontra, abstentzioak. Eskerrik asko. Bosgarren puntuan dakagu kaleratze administratibo prozedore hasiera ematea. Hau atzetik dator, otsaila martxotik dator, eta, bueno, pues, gizarte zerbitutako kasu batekin, pertson batzuk okupatzen ari dira el peso de emergencia social eta, bueno, pues, epe bat eman zion, epe bat pasada eta horrekin jarraitzen dugu ja prozedurakin eta kasu honetan kaleratze administratiboarekin. Bueno, epeak ikusi dezue diktaminean eta bar, orain hasten badegu 5 hilabete eukiko dute bueno, pues, para hacer real el dejar la vivienda. Orduan, pues, bueno, eta bitartean, bai, que quede claro que pertsona hauek jarraituko dute gizarte zerbitzua jasotzen. Hau landu genuen kasu honetan es un procedimiento administrativo, orduan kasu honetan jorratu genuen antolakuntzan, eta nik uste dut argi gelditu izan dena, baina ala ere nahi bezu zerbait izan, Herme, zuen posizioa mesedez. Sí, no vamos a añadir nada. Creemos que es un tema bastante complicado y complejo. Ya se ha tratado en varias comisiones, tanto de servicios sociales como de organización y bueno, creo que está acompañado también del informe técnico y jurídico y por lo tanto votaremos a favor. Eskerrik asko. Euken Bilduren posizioa mesedez. Bai, guk ezezkoa esango diogu, beti bezala erabakia hartu ondoren ekarri da gure mahaira eta esan beharra daukagu gai honek duen garrantziagatik arduraz jokatzen nahi gehala, ze azkenean familiari geratuko zaion egoera ez dalako bat ere ona izango.
naiz eta 5 hilabete horien luzapena egon. Eskerrik asko, agurtzen. Ez, hori gaia delikatua dela, eta, hemen aipatu den bezala, aurreko batzordetatik bagenekien epe hau iritsi zitekenik, gai hau iritsi zitekenik iristear edo bazeola, eta horregantik ustetetzaigula sorpresaz edo iristen gaia bagenekien denok. Eta ustete gainera eskuduna alkatetzarena dela, ez? Gaia, gaina jartzea orduan. Bai. Bueno, ez dakit zerbait gehitzeko, ez duken, ez da, hortzen, ez da, orduan nik uste da argi daudela posizioak, idoia ez oazen porta, eta mina irakurren izan. Osoko bilkurari honako erabaki hauek argitzan proposatzen zaio. Lehenengoa, ondoren adierazitako pertsonen okupazio eskubidea iraungi ondoren, Maximo Iurramendi kaleko 2. zenbakiko 2A letran dagoen ondasun higienaren uztarapen administratiboaren espedientea hastea. Bigarrena, 10 eguneko entzunaldi epea ematea interesdunei egokitzat jotzen dituzten alegazioak egin ditzaten, eta ohartaraztea ondasuna usteko gehieneko epea 5 hilabeteko izango dela, hasteko erabakiaren jakinarazpena jasotzen denetik zenbatzen hasita. Baita ere, jakinaraziko zaie, etxea uztaren ondorio sortzen gastuak eta haien kontura izango direla, baldin eta ondasuna ematea borondatezkoa ez baldin bada. Aldeko bozka. Kontra. Eskerrik asko. Seigarren puntuan dakagu Aranzubi kalean arrapala mekanikoa jartzeko proiektua onartzea. Jakingo zuen bezala, hau atera genuen orain dela hilabete batzuk, onartu genuen proiektua, onartu genuen pleguak, eta desierto gutxi gelditu zen, eta orduan errepasatu dugu proiektua berriz, eta aldaketa txiki da aldaketa, prezio da igora desente. Azkenean igotzen da iaia 60.000 euroko igoera badago, orduan aldaketa horrekin ekartzen dugu berriz hemen proiektua onartzeko. Hau jorratu zen lurraldeko batzordean, lurraldearen eta jasangarritasun energetikoaren batzordean, bozka zen 4 alde eta 3 abstentzioak, eta nik uste dut argi geldatu zen dena, baina orain da momentuan bakoitzaren iritzia azaltzeko. Herme, peseren... Sí, después de que la anterior vez quedó desierto el concurso, esperamos y deseamos que esta vez aparezca alguna empresa y se pueda adjudicar y pueda empezar. Argitzeko pixka bat gaur onartzen deguna da proiektua, gero hurrengoan plegua onartuko dugu. Euken, lehen da bizitzan da, mesedez. Gu arrapalarekin batzorde guztietan abstenitu garen bezala, orain arte eman ditugun arrazoi berberekin, orain ez dugu ikusten, baiezkorik esan behar diogunik, aurka ez gaude, baina abstentzioa emango diogu, orain 60.000-tik pixkat gorago igotzen da obra zibilaren gatik, azkenean 1.305.000 inguruko aurrekontu bat gelditzen zaigu, eta abstenitu ingo gara. Zerrik asko, agurtzen. Bai, guk ere, eukenek aipatuen bezala, aurreko batzordetan eta aldeko bozka eman diogu proiekturi, iruditzen zaigu proiektu estrategikoa dela herrirako, eta horretik guk ere aldeko bozka izango da orain gontan ere. Bigarren txanda nahi zue, ez da. Idoia errazen porta, erabakia irakurtzen duzu. Udalbatzari ondoko erabaki hauek hartu ditzan proposatzen zaio. Lehenengoa, Aranzubi kalean arrapala mekanikoa jartzeko proiektua onartzea, eta bigarrena erabaki hau interesdunei jakinaraztea. Aldeko bozkak. Lasai. Kontra abstentzioak,
Vale, ados. Inerciaz, ez da. Markatu ez duten, zazpigarren puntuan dakagu udal lokal eta eraikinen garbiketa. Ateratzen dugu plegu herri bat, nun sartzen ditugu biru lokal gehiago sartutak ez zeudenak, eta azkenean sartzen ditugu lokal guztiak, eta hitzarmen berriekin, eta barri goera desente dago. Eta, jorratu genuen lurralderen eta jasangarritasun energetikoaren batzordean, hau batez onartu zen, eta orain da momentua esateko bakoitzaren posizioa. Herme, PSren posizioa, ez duken zerbait esateko? Bai, nik uste aipatzekoa dela hemen Sansi Kiberiak orain urtebete baino gutxiago eskatu zuela ez jarraitzea garbiketako plegu honekin, eta orain naiz eta urtebeteko aukera daukagun berari luzatzeko ez degula aurrera ematen beraiek nahi ez dutelako, ez. Baiezkoa esango dugu. Horrek asko, agurtzen ez, orduan edoia. Udal batzari honako erabakiak ekartu ditzan proposatzen zaio. Alde batetik, kontratazio espedientea onartzea eta bestetik esleipen prozedurari hasiera eman, modu ohikoan izapidetuta eta prozedura ireki erabilita. Ondoreko kontratuarena, Urnietako udal lokal eta eraikinen garbiketa. Bigarrena, 311.524,69 bez barne eurotako gastua baimentzea. Urrengo aurrekontuaren partiden kargura 2025 ekitaldikoak. Hirugarrena, ebazpen honen berri ematea, kontu hartzailetzari eta diruzaintzari bidezko kontabilitate idatzoarrak egin ditzaten. Hirugarrena, txosten honetan aipatutako kontratua arautzen duen administrazio aginte partikulardunen irizpideak onartzea. Laugarrena, kontratazioen iragarkia kontratatzaileen profilean argitaratzea. Interesdunek 20 egun naturaleko epearen barruan beren proposamenak aurkeztu ditzaten. Eta bosgarrena, kontratatzaileen profilean memoria justifikagarria eta kontratazio hau arautuko duten oinarriak argitaratzea. Eta azkenik akordio idazkaritza eta kontu hartzailetza sailek jakinaraztea dagokion ondoretarako. Aldeko bozkak? Hau batez, eskerrik asko. 8. puntuan dakagu obra handiko lizentzia IES EGAPE ikastola BHI ikastetxe berrirako. Bere garaian eman genion baimena kadukatu zuen eta orduan obrasteko eman behar dugu berriz lizentzia obrasteko. Orduan, nik uste dut pozgarria dela, posik egoteko dela, ja obrasiko dela, eta beste azken pausua izango da lizentzia hau ematea. Hau jorratu genuen lurraldearen eta jasangarritasun energetikoaren batzorde informatzailean batzordean, markatu. Bozka izan da zazpialdea batez onartu zen, eta orain da momentuan azaltzeko bakoitzaren posizioa. Herme, mesedez. Digo, nos alegraremos si no vuelve a caducar esta, ¿vale? No, esperamos que empiece pronto y es otra de la falta que hace aquí la vivienda, ¿no? Y sería bueno que empezaran ya mismo. Por lo tanto, vamos a facilitar esta. De acuerdo. Euken. Usted. Uste azkenean hemen postasuna guztiona dela eta lehenbailen hasten diren guretzako onuragarria izango den ikastola hau eraikitzen. Eskerrik asko. Hoi da, gauza berririk apetzeko ez guztetzen tale politiko guztiek ados gaudela honekin eta postekoa da behintzat, aberazten dira enoain, ustalian edo. Bai. Bueno, eso es importante.
Honen bestez, udalbatzari proposatzen zaio ondoko erabakiak hartzea. Lehenengoa, Hezkuntza Sailaren Gipuzkoako lurralde ordezkaritzari lizentzia ematea, IES EGAPE ikastola BHI ikastetxe berrirako G1 partzelan HI 32 Babilonian. Ekikaritzen materialen aurrekontua, 8.758.469,86 eurokoa da. Bigarrena, baditu baldintza bereziak, ez ditut irakurriko guztiak, eta hirugarrena, baita ere, hondakinei eta hondakinei tratamendorei buruzko baldintzak, laugarrenean baldintza orokorrak aurreikusten dira, bosgarrenean segurtasun neurriak, seigarrenean zaratak, eta zazpigarrenean baldina eta obra egiteko beharrezkoa bada, laguntza bitartekoak jartzea, baldintza bezala jartzen zaie, ala nola, andamioak, edukiontziak, eta horrelakoak, eta horiek bide publikoari begira, edo bide publikoa okupatuz jartzen badira, bide publikoaren okupaziorako baimena eskatu beharko dutela. 8. Lizentzia beti jabetze eskubidea kontutan izan gabe, eta 3. eta bidezkoak diren gainontzeko lizentzia eta administrazio baimenei kalterik egin gabe emango da. Eta 9. Baimen hauek obraren lekuan egon beharko du, honek irauten dut bitartean, eta udaltzaingoaren edo udal zerbitzu teknikoen eskura jarriko da hauek eskatzen dutenean. Aldeko bozkak. Hau batez, eskerrik asko. 9. puntuan, hasieran esan dugun bezala, dakagu ekainaren 28ko adierazpen instituzionala. Proposamen bat etortzen zaigula berdindutik, eta hasieran jorratu genuen bozeraren batzarran, eta zorionez ere, hau batez onartu genuen, edo onartu genuen ekartzea deklarazioen instituzional bezala. Herme zerbait esateko puntunet, euken zerbait esateko. Hautzene, orduan bozkatzen dugu. Adierazpen instituzionalen aldeko bozkak, hau batez, eskerrik asko. Eta 10. puntuan dakagu galderat eta eskariak, Herme PS zerbait daka, ez, euken zerbait ez da, urtzen ez da, honekin bukatzen dugu garko udal batzara, eskerrik asko.